Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, gaur astelena da eta asteari hasiera emateko bi elkarrizketa dauzkagu programatuta gaurko egunerako. Alde batetik, Araceli eta Maider etorri dira Steilas sindikatutik, gai bat salatu nahi izan dute, eta bestalde Mikel Mundiñano dator, Sarre herritarako kidea da honako hau, eta datorren urriaren 5ean egingo den gizakateari buruz hitz egitera dator, baina gu beti bezala has gaitezen gaurko eguneko edukiekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Kristaurretik 63. urtean, Cesar Augusto Erromako lehen enperadorea eta 40 urtez gobernatu zuena jaio egin zen. Horretaz gain, 1865ean, Frantzian Susan Baladon margolari frantsesa jaio zen. Goazen ikustera aste honetarako programazioa eta horretarako agenda errepasatuko dugu. Gaur Kondestable Jauregian, goizeko 9:00 gaueko 9:00 arte komikiren 10. azoka erakusketa egonen da eta sarrera libre izango da. Gaurko egunean ere, Burlatako Uda Parkeko jauregitxoan 5. desenfoke erralia antolatuta dago argazkigintza tailerra da honako hau, arratsaldeko 7:00 da eta sarrera libre izango da. Ostiralean hasiko dira Aldapako San Ferminetako jaiak edo San Fermin txikitoko jaiak goizeko 10:00 eta sarrera libre izango da. Ostiralean ere, geltokin Ener Zinemaren gure lurra, gure etorkizuna zinema zikloa programatuta dago, gaueko 9:00 eta sarrera libre izango da. Ostiralean ere, Burlatako kulturetxean Burlarrokaren 9. edizioa egonen da rock jaialdi honetan, Guai anti-rock taldearekin eta sarrera 29 euro kostatuko ditu. Gaur astelena denez, goazen ikustera gaurko egunean komunikabideek zer ipini duten bere portada nagusietan. Diario de Navarraren azala aztertuko dugu lehenik eta behin, azaroaren 10ean PSOEk aulkiak galdu litzakela eta gobernua eratzea zailago izango lukela azaltzen du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian, 3 emakumeek lehen aldiz Nafarroan partidu bat arbitratu dutela zehazten du. Beheko albistean berriz, Sergio Fernández Dogako atletismo mundialera bidaiatu duela aipatzen du egunkariak ere. Eskuineko albisteetan, gobernuak Navarra Sumaren sinbolo legea eta mapa lokalaren legea errefusatu dituela azaltzen du. Bestalde, Bilboko bizilagun bat arraitzen autoistripu batean hil dela azpimarratzen du ere. Azkenik, Eduardo Santos kontseilariari eta Francis Mojica mikrobiologoari eginiko elkarrizketen aurrerapena dakar egunkariaren azal nagusiak. Diario de Noticiaseko azalarekin jarrituko dugu, Errejonek azaroak 10eko hauteskundetara aurkeztuko dela azpimarratzen du egunkariak bere titular nagusian. Alboko albistetan berriz, Gipuzkoak A15eko 3 tunelen obrak egingo dituela aipatzen du. Gainera, gazte bat Europear Foruan 8 metrotik erori eta gero ziun dagoela zehazten du komunikabideak. Argazki nagusian, arraitzen gertatutako autoistripuaren irudia dakar egunkariak, udan karreteran 2 hildako egon direla zehazten du, atokoa bigarrena. Eskuinaldeko albistetan berriz, 39 urte ondoren Osasunako indioen leyenda berpiztu egin dela aipatzen du medioak. Bestalde, Ainhoa Sanz eta Iban Muruak uharteko kilometro vertikal lehiaketa irabazi dutela azaltzen du.
Bakartxo Ruiz EH Bilduko parlamentariari eginiko elkarrizketaren esaldia ekarri dute azalera. Aurrekontuek gobernuaren negoziatzeko borondatearen ziurtasuna emango dietela esan du honek. Eta azkenik, Jordi Pina abokotuaren hitzak ere ekarri dituzte azalera. Prozeseko sententzia absoluzio epaia izan behar duela dio honek, baina hola ez dela izango uste du ere. Gara egunkariaren portadarekin orain, Atletikek Alavesi 2-0 erraztasunez irabazi diola azaltzen du egunkariak bere azal nagusian atzoko partiduko irudiarekin. Luis Junet, turista konprometitua zendu dela azaltzen du komunikabideak ere. Bestalde, mesoteliomaren ikerkuntza behar urgentetzat hartzen du Garak bere azaleko titular nagusian. Azkenik, zinemaldian aurkeztutako La Trinchera Infinita filmak kritika eta publikoa konbentzitu dituela komentatzen du egunkariak. Gaur astelena denez ez dago berri egunkaririk, beraz, Euskal Herri Irratiko webguneko azalarekin amaituko dugu. Eskolae programaren egiletako bi deklaratzera berriz deitu dituztela azaltzen du komunikabideak bere titular nagusian. Eta azkenik, Gipuzkoak 2020 eta 2023 bitartean A15ko tuneletako lanak egingo dituela zehazten du webguneak. Goazen gaurko eguneko albiste nagusiak azaltzera eta Baraineneko albisteekin hasiko gara. Udazkenero, Euskararen asteak 6 urte beteko ditu aurten. Euskarazko ekimen ezberdinekin egitarau zabala prestatu dute aurten ere herriko eragileen laguntzarekin. Datorren astelena irailak 30 izanen da lehen eguna eta igandera arte luzatuko da. Horretaz gain, Kibera Pride elkarteak elkartasun kontzertu bat ospatuko du datorren irailean 12an. Barainaindar gobernuz kanpoko erakundeak urriaren 12an Los Tenampas y el Mariachi eta Tuna Antigua de Navarra taldeen eskutik Nafarroako Unibertsitateko museoan kontzertua antolatu du. Kinian aurrera daramatzaten proiektuak sustengatzeko antolatzen dituzten ekimenetako bat da Nairobiko Kibera auzoan oso egoera kaskarrenean bizi diren umezurtzen harrera etxea dute. Hau, Afrikan dagoen txabolen kokalekurik handiena delarik. Ekintzen bitartez biltzen duten dirua Kibera Pride familia osatzen duten 27 haurren elikadura, ura, osasuna eta hezkuntzara bideratuta dago. Baita oso egoera txarrean bizi diren inguruko familien seme-alaben hezkuntzako kuotetara ere, guztira 60 haurrei hezkuntza aukera emanez. Bestalde, Labrit Multimediak egindako Barainengo ondare inmaterialari buruzko bideoa sarean eskuragarri da jada. Vimeo plataforman eskegitako bideoan pasaden urtarrilean aurkeztutako dokumentalean markatu txertatu ez dituzten elkarrizketa berriak ikus daitezke. Osotera, 35 minutuko iraupena duelarik. Tailerrei dagokionez, umeentzako zinemagintza tailerra eskiniko du liburutegiak. Bertan, urriko astearteetan, zinemaren inguruko lekzio txikia jasotzeko aukera izanen dute 9 eta 13 urte bitarteko aurrek. Pelikula baten prestakuntzako etapa guztiak landuko dituzte, gidoitik hasita, azken muntaketara arte, grabaketa barne. Horrela, familia aurrean aurkezteko filma prestatu eta grabatzeko aukera izanen dute. Kirol arloan, Retegi pilotalekuak pilotari berrientzako ateak irekiko ditu hilabete amaierara arte. Astelehen eta ostegunetan arratsaldeko 6-etatik arratsaldeko 8 arte pilota monitoreak bertan izanen dira pilotari berriei harrera egiteko eta interesatuta dagoen edonori laguntzeko prest. Horretaz gai, Zenai Nafarroako hizkuntza ikaskuntzako zentruak Barainainera mugitu du bere egoitza. Sahatz eskola ondoan ezarri da, espazioa barkatu irabaziz. Zentroak 7.000 ikasle inguru hartzen ditu urtero. Berieneko herriko albisteekin jarraituko dugu. Beriengo udaletxeak komunikatu bat artera zuen pasaden irailaren 16an Pontevedran gertatutako genero indarkeri kasuak kondenatzeko, berdintasunaren aldeko aldarria eginez. Arangureneko albisteekin orain, oihalezko poltsak emango dira Mutiloako komertzioetan. Gaurtik aurrera eta aleak bukatu arte, zenbait komertziotan kotoizko poltsa berrerabilgarriak emango dira. Helburua erabilera bakarreko plastikoa ekiditearen beharraz kontzientziatzea izango da.
Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Gaur Nafarroako audientzian amatasuneko PFZ-aren itzuleragatik gaztelaniaz IRPF deritzona epaiketak ospatuko dira. Aurkeztutako 6 demandek Nafar gobernuari 2015-tik aurreko amatasun eta aitatasun prestazioen IRPF-a itzultzea eskatzen dute. Horretaz gain, Iruñean 4 pertsona atxilotu dituzte asteburuan zehar indarkeria matxista eragitea leporatuta. Bestalde, 80.000 euro eman zaie irabazi asmorik gabeko 14 entitateri euskara sustatzeko jarduerak egiteko. Gainera, Iruñeko 352 oinezkoen pasabide semaforodunek piktogramak izanen dituzte beren funtzionamendua azaltzeko eta baliagarriak izanen dira autismoa duten adingabei informazioa emateko. Jakinarazi dute ere, urriaren 2 muga eguna dela Iruñeko antzerki talde ez profesionalek beren lanak aurkez ditzaten hemengo antzerkiaren 22. erakusaldian parte hartzeko. Haututako ekoizpenak urrian eta azaroan taularatuko dira Iturrama, Mendiorri eta Sanduzeleiko Zibikoxetan. Aurkikuntza garrantzitsua ere izan da Iruñeko atarian paleolitoko 16.000 herramienta baina gehiago aurkitu baitira. Nafarroan aurkitutako tresna zaharrenak duela 250.000 urte ingurukoak dira eta Eskirotz altuan aurkitu dira Iruñeko mugatik metro gutxira. Orain arte, paleolitoko tresna gutxi ezagutzen ziren Nafarroan, baina aurkikuntza honekin 16.000 baino gehiago dira jadanik. Horretaz gain, asteburu honetan ospatuko den San Fermin Txikito festa dela eta Santo Domingoko aparkalekuan ezingo dira kotxeak aparkatu biharko goizeko 8:00 aurrera. Azkenik eta festa honekin lotuta, Alde Zaharreko tabernek asteburu honetan ordutegi bereziak izango dituztela jakinarazi dute. Taberna, kafetegi eta jatetxeak goizeko 4 eta erdiak arte egon daitezke zabalik, taberna bereziak 6 arte eta diskotekak 7:00 luzatu dezakete haien ordutegia. Goizean tarteka lainotsu, erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin, arratsaldean B laino batzuk ere agertuko dira eta hodeitsuago egongo da, hego haizea ibiliko da, temperatura maksima gutxi edo nahiko igoko dira. Asteartean zerua tarteka lainotsu egongo da, batez ere arratsaldetik aintzinera, goizean goiz hego haizea ibiliko da, arratsalde gau partean iparraldetik joko du. Temperatura minimak gutxi edo nahiko igoko dira, aldaketa handirik ez maksimoetan. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Azinaren bigarren partera iritsi gara, etorengoan gaurko elkarrezketatuei paso emango diogu. Esan bezala, alde batetik, Araceli eta Maider dauzkago Estila sindikatutik eta bestalde Mikel Mundillano Sare Herritarrako bozeramailea. Arratsaldeon, gure lehenengo elkarrezketan Araceli eta Maider etorri dira Estila sindikatutik datoz eta gai bat salatzera etorri dira. Arratsaldeon, bikote. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso. Igual pixkatu urduri lehen aldia izateagatik. Bai, hori bai. Bueno, lasai zen azkenean egon garitza egiten zuek dakizuten gai bati buruz eta gainera zuek etorri zarete ona hitz egitera.
pixkate hasira emateagatik elkarrizketari, zer moduz hasi da kurtsoa? Ja pixkat ere trankilo eramaten edo ja udan ere egon zarete lanean? Udan ikuste oso lanpetuak ibili garela, batez ere kontu batekin udaren ordainketarekin. Nafarroako gobernuak ez du uda ordaindu hainbat irakasle askori eta orduan horrek lana ekartzen du eta baita ere irakasle askorekin egoteko beharra oso kezkaturik daudelako. Eta gai hau salatzera etorri zarete izan ere, gutxi gora bera, zenbat irakasleri afektatzen die egoera honek? Gutxienez badaude eta bada ere Nafarroako gobernuak ematen duen zenbaki bat, 800 baino gehiago. Kontua da gero ere badaudela beste hainbeste, Nafarroako gobernuak igual aintzat hartzen ez dituena, baina izan daiteke gero ere 1000 inguru. 1000 edo 1200 ingurura ailegatu daitezke afektatuak. Eta nola zain motatako irakasleak dira? Finkoak, ez finkoak, publiko edo pribatutakoak? Kasu hauetan hitz egiten duguna da Nafarroako sare publikoan diharduten irakasleen inguru, haur hezkuntzatik, batxiller, lehen hezkuntza eta lanbide heziketara, maila guztietan dihardutenak eta batez ere, ez dira funtzionarioak, dira kontratatuak, eta dira bakantea urte oso baterako kontratua lortzen ez duten hauek, hau da, ordezkapenetan ibiltzen direnak, hori da. Eta, barkatu, seri. Ez, eta kasu askotan ez dugula pentsatu behar lan egin dituztela 6 hilabete, kasu gehienetan lan egin dituzte 10 hilabete eta ekainaren 30 arte egon dira eskoletan. Eta zer dela eta ez zaie udako soldata ordaindu irakasle hauei? Hori da gure galdera, hain zuzen ere. 2018ko abuztuaren bukaeran sinatu zen Nafarroako irakaskuntza publikorako kalitatea hobetzeko ituna, 4 urteko iraupena izango zuena, eta han neurri askoren artean aipatu zen hau. Irakasle kontratatuak 5 hilabete eta erdi gutxienez lan egin ezkero ikasturtean zehar, udako hilabetetara luzatuko zitzaiela kontratua. Honek suposatzen duen guztiarekin, hau da, ez bakarrik soldata jasotzea, baita ere kotizatuko zaie 2 hilabete horietan eta noski aitortza izango du haien lanetan jarraitzeko puntuazioen aldetik edozein prozeduratan. Dela zerrenden irekiera, dela lekualdatze lehiaketan edozein prozeduratan. Hala bilduta dago itunean, Nafarroako gobernuak sindikatuaren 80%koarekin sinatu zuena momentu hartan, eta guk ez dakigu zergatik, baina kontua da hau ez dela bete. Eta beti egon gara, honetaz galdetzen, beti esan zaigu baietz, bai ahoz, bai udan agertu zen departamenduaren komunikatu batean, orain ere harritzen gaituena zintzilik ez dagoen komunikatu hontan, non azaltzen den zeintzuk dauden egoera honen babesean, eta errealitateak jarraitzen du bertan, gure lankide hauek kontratatuak jaso gabe ez dirua ez inongo aitortza. Hau, iaztikona ematen ari den egoera da, edo horrekurteetan ere jarrikortasun izan duen egoera da? Egia esan egoera hau ez da berria. Berria da ituna eta itunean jasotzen da, eta argi eta garbi esaten du itunak gainera, neurri guzti horiek, bertan jasotzen diren neurri guzti horiek, Nafarroako eta estatuko
legearekin bat datozela eta ez dagoelako inolako egoera kontrajarririk. Entzun izan dugulako baita ere azkeneko hilabete hauetan egoera berri hau legediarekin batu egin behar zela. Hori izan daiteke, aitzakietako bat, baina kontua da, horrela jasotzen dela. Eta gero, esan beharra dago, 2007 urtetik aurretko itunean baita ere neurri hau jasotzen zela, juridikoki ez zuen maila berdina eta egia esan ez zuten inoiz aplikatu sistematikoki langileen eskubide hau, eta behintzat 2007 urtetik egon dira milaka eta milaka kasu, Nafarroako gobernuak galdu egin dituenak epaitegietan, uda ez ordaintzeagatik. Azkenik, zer gertatzen da? 2 edo 3 urte pasata, azkenean jendeak kobratzen duela, bukatzen duela kobratzen, baina egoera oso berezi batean, horde bueltatu behar dute langabezi lansaria, errenta aitorpenean egoten dira hainbat gora bera, eta orduan kebranta handiarekin, baina azkenean jendeak kobratu izan du. Kontua da ere, horrek dakarren Nafarroako eta Nafar guztien baliabideen xahutzea abokatuetan eta Nafarroako gobernuko abokatuak horretan ibili behar izatea. Guk defendatzen duguna da, neurri horiek behingoz sistematikoki aplikatzea eta jazta, inoiz ez da gure nahia izan, harremana judizializatzea, baina gaur egun arte ez dugu beste biderik aurkitu eskubide hau bermatzeko. Eta, orduan hori, egoera ez ordaintzearena ez da berria da, nitun horrekin bermatutzat egon beharko zela. Bai, eta berriak dira baita ere baldintzak itunak jasotzen zuelako 5 hilabete eta erdiko kontratua izan ezkero. Hori zen kriston aurrerapena aurreko egoeratik. Baina zoritxarrez ohituta dago irakasle kontratatuak bide juridikotik sartzen haien oporrak kobratu ahal izateko, zoritxarrez. Eta horrekin bukatu nahi dugu. Ituna sinatu ondoren egon zarete hizketan ez dakite hezkuntza kontseilariarekin edo Nafarroako gobernuarekin egora horrela jarritzen duela salatzeko edo ez duzute elkarrizketarek izan? Izan genuen irailaren hasieran mahai sektorial bat eta han agertu zen gai hau oso garrantzizkoa iruditzen zaigulako eta han azaldu zitzaigunez ituna esaten duena martxan jartzeko Nafarroako agindu foral bat aldatu behar da. Guk ez genekien hau, hori ez da gure jakin beharra, itun hau negoziatu den denbora osoan, iaia 2 ikasturtez egon zela negoziaketetan, egon zen ez bakarrik Nafarroako gobernuko hezkuntza departamenduarekin, baizik eta funtzio publikoko ordezkariekin ere, bermatzeko hori berme juridiko guztiak zituela eta eskatzen zena bete ahal zela, ez zela ilegala. Berme guztiak izan da, iraila hontan enteratu gara falta dela dekretu horren aldaketa txiki bat, sinesten dugu egingo dutela, beti sinestu dugu esaten digutena, errealitatea kontra egiten duen arte. Baina naiz eta aldaketa hori etorri ahalik eta azkarren esan zitzaigun bezala, ikusten dugu 2019ko udari ez legokiokela aldaketa hori.
Eta orduan, 2019ko urtea ezin dugu hutsean utzi. Eta jende kaltetuari kasurik egin gabe utzi. Horregatik, hasi gara gure proposamenak esaten, jendearen ekarpenak jasotzen, ikusten dugulako mobilizazioak beharrezkoak direla huts juridiko hori betetzeko. Baldin badago eta egia dela pentsatuta. Bai, eta pentsatuta ere, gauza bat salatzeko dagoela eta izan dela, eta hori da izan dutela urte oso bat neurri hori implantatzeko eta ez dutela egin. Hortaz. Hutsune juridikoa egon edo ez egon, baina ez dute egin beharrekoa egin, hori da ondorioa, eta ondorioa ere da, jendeak jarraitzen duela, uda kobratu gabe, eta klaro, guk sinatu genuen ituna eta horregatik pentsatzen dugu erantzunkizuna daukagula zentzu horretan ere, bermatu behar dugu. Uste duzu hezkuntzako arloa izan dela azken urteotan egon den akatse nabarmenena legealdi hauetan, ez dela hainbeste indartu edo bermatu hezkuntzaren gaia Nafarroako komunitatean? Iritzi pertsonal moduan edo sindikatuak nola ikusten dugu hezkuntzaren arloa azken aldiotan? Hombre, estilasetik beti pentsatzen dugu hezkuntza publikoa ez dela behar bezala tratatzen. Hori beharrezkoa ikusten genuen olako itun bat, irakaskuntza publikoa hobetzeko izenburuan esaten duen bezala, eta modu berean gure aldarrikapen etengabe bat da finantziazio legea eskola publikorako, pribatuak duena eta errespetatzen dena, eta publikoa izan da, badago inongo legeri gabe, eta horiek dira guretzat aldarrikapen zutarriak direnak, eta ez dute, guk nahiko genuen erantzunik ez dute. Zeren eta ituna izango zen erantzun positibo bat, eta zoritxarrez itun honen gauza bat baino gehiago, ez bakarrik udarena, beste batzuk ere bete gabe daude, eta inongo azalpenik gabe daude. Bai, batez ere finantziazioarena, ez? Guk beti reklamatzen dugu barne produktu gordinaren 6% destinatu behar dela hezkuntza publikora, eta zoritxarrez Nafarroan oso urrun gaude. Orduan, aldaketak egon behar dira hezkuntzaren alorrean, baina baita ere baliabideen gestio horretan edo pentsamendu horretan nahi baldin badugu hezkuntza publikoa izatea gizartean gizartean berdintasunean aurrera joateko moduetako bat dela, ezin dugu utzi albo batera. Ezin dugu utzi gauza subsidiario bezala. Hezkuntzak izan behar du finantzaketa duin bat. Lehen hezkuntzatik unibertsitatera eta lanbide heziketara, baina baita ere, adibidez, 0-3 zikloan. Ikusi dugu nola sindikatuaren eta beste eragileen batzuen errebindikazioa zela, UPN-ren gobernu garaian 0 publiko zikloa publifikatzea eta hezkuntzaren esku uztea, esperantza batzuk ireki egin ziren, baina izan da gauzatu ezen prozesu bat. Eta orduan, egon dira hor, hutsune batzuk, egia esan, beti aldaketak hasten direnean oso mantsoak dira, eta gu horretaz oso kontziente gara. Baina, egon dira hor gauza batzuk. Eta gero ere,
hemendik aurrera pentsatu duguna izan da, berak esan bezala mobilizazioena. Gaur justu bilera bat daukagu beste sindikatuekin, noski hau ez da soilik gure sindikatuaren kontua, sindikatu guztion asuntoa da, baitare, ea lortzen dugun mobilizazio baterantz joatea, harremanetan gaude afektatu askorekin, noski ez guztiekin, eta orduan gure asmoa da kontu hau. Amaitzen ez duen bitartean, edo behintzat jendeari aitortzen ez zaion bitartean, 2019 urteko uda, eta ikusten ez dugun bitartean, 2020 urtetik aurrera, hau, soluzionatzen ez dela, eta gauza sistematikotzat hartzen dela, uda ordaintzea, seguritate sozialaren kotizazioa, eta baitare puntuak edo aitortza. Bai, esperientzia laboralaren aitorpena. Eske, hori, jarraituko dugula kontu hau kalera eramaten edo prentsa aurrekoak egiten edo dena delakoa hori bermatzeko. Eta bitartean, noski, ezin dugu ez da ere jendea erantzun gabe utzi baitare maila judizialean. Oraindik gaur ez dugulako bermerik. Gaur ez dago ordainduko duten bermerik. Orduan urrengo hartuko dituzuten urrengo pautxoak izango dira hau ezagutarazi, prentsa aurrekoak egin eta baitez ere irakasle eta beste sindikatuekin elkartu pixkat ere elkarlanean aritzeko, ezta? Bai, asteazkenean ordu 2 deitu dugu prentsaurreko bat Hezkuntza Departamentuan, hau azalduko dugu, eta beste sindikatu batzuk etorriko direlakoan gaude, baina hori esatea izango dela lehenengo gauza. Eske ezin ditugu horrela utzi, eta ezin dugu onartu ere eskubide hau ez aitortzea, 21. mendean. Hitz egiten ari gara oporretaz, soldataz eta kotizazioetaz. Zera funtzionarioak ez diren irakaslei eta bakanterik lortzen ez dutenei kentzen ari zaie sistematikoki urtero 2 hilabete. Eta hau oso grabea da. Batek pentsa lezakez, administrazioa dela prekarietatearen alderantzizko esparru bat. Kasu batzutan bada, baina beste batzutan ez. Baitare ditugu lankideak oso jardunaldi murriztuekin, eta azkenean baitare prekarietatearen egoera prekarioan dauden irakasleak ere badaude batzutan. Eta karo, guk administrazioari eskatu behar dioguna da ez uztea bere langileak egoera horretan behintzat. Hori da, haien esku dagoen gauza bat. Beste gauza batzuk munduan ez dira egongo haien esku, baina uda ordaintzea adibidez bai. Eta pixkat ere, elkarrizketarian maiera emateagatik, gai honetaz aparte, kurtso honetarako non ikusten duzu egongo direla erronka nagusiak? Bueno, pues badirudi azken albistei kasu eginez, eskolaek izango duela han lerro bat lantzeko. Segregazioa ere aipatu izan da, eta hortan ere akordio edo ez dakit hiztegi bera erabili beharko dugu denok, administrazioak eta guk, eta, bueno, segurazki 1000 gai gehiago, ez? Hezkuntzak delako oso zabala, eta edozein ikasturte izan da, edozein gobernu egonda, beti egoten dira gauza asko eztabaidatzeko eta adosteko. Baina, bueno, dena den, aipatutako azken mahai sektorialean,
aipatu nahiko nituzke, Jimeno jaunak esan zituen hitzak gure helburuei buruz, ez? Aipatu zuen bai administrazioak, bai guk sindikatuok helburu bera izan behar dugula. Eta hau da, hezkuntza publikoa hobetzea, ez? Haiek modu teknikoan, eta guk mobilizazioen bidez. Hala izan dadila, eta hori, ona da denok helburu bera izatea. Naiz eta gai askotan eztabaidatu beharko dugu helburu hori gauzatzeko. Bikote, plazerit bat izan da zuekin hitz egitea, espero dugu hilabete hauetan, lan handia daukazuten hilabete hauetan lana ezain gogorra izatea, espero dugu negoziaketak eta hori guztia aurrera egitea, eta beste momentetan beste gai baten buruz hitz egitera etorri nahi baduzute, gure atea irekita dagoela. Bai, mila esker. Mila esker, benetan. Esan bezala, Mikel Mundiñano dugu gurekin, Sare Herritarreko bozeramailea. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Azken bolada hontan izan dugu 11-13 sumarioko epaiketa eta sententzia. Ez dakit zer esan dezakezun horri buruz, nola bizi izan duzuen eta... Hasteko esan behar dugu 11/13 makrosumario honen inguruan guri nolabait sentsazio kontrajarriak sortzen dizkigula gertatu denak, ez? Alde batetik uste dugulako 57 euskal herritar horiek presoen eskubideen alde eta konponbidearen alde herritar aktiboak zirela eta gaur egun ere aktiboak direla, eta nolabait ere hori zigortzeko ahalegin bat izan du dela berriz ere makrosumario hau, ez? Uste dugu hori oso larria dela eta uste dugu akordioa lortuta ere bai, lortu den bezala, injustizia baten aurrean geundela hasieran, eta orain akordio hori emanda ere bai, injustizia baten aurrean gaudela, ez. Eta sententziarekin, esan dezakezu zakit positiboa edo... Horregatik esaten dut, ez, kontrajarria dela alde batetik salagarria eta erabat arbuiatu behar duguna da injustizia hori, baina egia da baita ere, akordio horrek baduela bere alde positiboa, nolabait esatearren, berriz ere 57 euskal herritarrek ez dutelako espetxe salbuespen politika hori pairatuko, ez direlako espetxean sartuko, 57 horietatik 5 hilabete egin beharko dituzte espetxean, baina orokorrean esan dezakegu berriz ez direla euskal herritarrez beteko espetxeak, ez? Uste dugu espetxeak hustutzeko garaia dela eta horretarako urratsak eman behar direla, ez? Eta ez kontrakoa, ez? Espetxeak betetzeko. Garai horiek atzean utzi behar ditugu eta uste dugu horretarako pausoak eman behar direla, ez? Eta, zuen aldarrikapenekin antolatzen dituzue ekimen desberdinak, ez? Euskal Herriko herrietan, eta orain ari zarete bat antolatzen, urriaren 5ean. Hori da, guk makrosumario hortan dabilen jendearen antzera ere bai, guk ere presoen eskubideen aldeko lana egiten dugu eta konponbidean urratsak emateko nolabiteko lanketa egiten dugu, ez? Eta uste dugu horretarako oso garrantzitsua dela berriz ere mobilizazioa, ez? Mobilizazioa eta gizartearen aktibazioa beharrezkoak dira pauso horiek eman ahal izateko, ez? Eta zentzu horretan Nafarroan ere beharrezkoa da gizartea sentsibilizatzea, beharrezkoa da jendea gizartea mobilizatzea, eta zentzu horretan datorren urriaren 5ean ere iragarri dugu mobilizazio bat, ez? Eta mobilizazio honek zertan datza? Mobilizazio honekin nahi duguna da, gizakate bat antolatuko dugu Iruñean urriaren 5ean, eguerdiko 12etan, Oblatas eta Santa Engraziko zubiak inguratuko dituen gizakate erraldoi bat antolatu nahi dugu, nolabait irudikatzeko herritarrak eta gizartea izan behar dela zubi presoak etxeratzeko norabide horretan eta konponbidean urratsak emateko, ez?
uste dugu gizartea eta herritarrak izan behar garela zubi eta aktibo norabide horretan, ez? Eta hori irudikatzeko nolabait gizakate hori egin nahi dugu bi zubi esanguratsu horiek lotuz. Eta esango zenuke gizartearen aktibotasuna ematen dela? Bueno, ematen da, edo gu bintzat lan hortan edo bide hortan egin behar daukagu alegina, ez? Uste dut, baietz, uste dut jendearen gehiengo batek momentu honetan nahi dituela konponbidean urratsak ematea, eta horretarako ere mobilizatzen dela gizartea, ez? Guk egia esan, gure lana hori da, ez? Jarraitzea gizarteari esanaz, gutako bakoitzak egin behar dituela hemen pausuak eman behar ditugula denon artean, nahi balin baditugu gatazka honek utzi dituen ondorio guzti horiek itxi, zauri guzti horiek itxi, eta nolabait etorkizun batean presori gabeko eta elkarbizitza eta konponbidearen aldeko norabide batean jarri nahi balin badugu gizarte hori, ez. Eta, zuek, zuen elkartea edo, Sare Herritarra, ez, duela 5 urte sortu zen, eta 5 urte hauetan esango zenuke egoera aldatu dela, bai, herritarren partetik nola parte hartzen duten zuen ekintzetan, eta bai... Esan behar dugu, 5 urte hauetan, gauzak aldatu direla, bai, eman dira urrats batzuk, egia da normalizazio politikoren bidean eta bezalako erakunde batek bere jarduna utzi duela eta erabat disolbatu dela, eta esan dezakegu normalizazio horren norabidean pausu garrantzitsu bat dela, presoek ere esan dute, esan beharrekoa, baina egia da oraindik ez direla emaitzak, ez? Egia esan, estatuek eman dituzten mugimenduak oso txikiak dira, eta ez dira nahikoak, ez? Egia da oraindik errealitatea gordina dela, 250 preso inguru dauzkagu momentu honetan espetxean oraindik, horietatik hainbat gaixo daudenak, eta beste hainbat datu eman ditzazkegunak adierazten dutenak salbuespenezko espetxe politika baten pean daudela Euskal Herritar guzti horiek, ez? Orduan, pausoak ez dira igual nahi bezain bestekoak izan, ez da gutxiago ere, uste dugu azkarrago eman behar direla pauso horiek, konponbidean jarri behar direla arazo guzti horiek, eta nahi balin badugu elkarbizitzan pausoak, aurrera pausoak eman, presoen korapiloa askatu beharko dugu, ez? Presoen korapiloa askatu behar da, eta lehentasunezkoa dira salbuespen politika horiek ematen dituen kontu guzti horiek indargabetzea, ez? Uste dugu gaur egun Euskal presoei aplikatzen zaien politika mendekuzko politika bat dela, eta mendekuzko politika horrekin ez goaz inora, ez? Uste dugu hori aldatu behar dela, eta hori aldatzeko alde batetik gizartearen mobilizazioa beharrezkoa dela, estatuek ere entzun dezaten zein den Euskal gizartearen gehiengo oso batek esaten duena, ez? Presoen korapiloa askatu behar dela, eta konponbidean eta elkarbizitzan urratsak emateko nahitaezkoa dela presoen korapiloa askatzea. Beraz, esango zenuke oraindik lan asko falta dela egiteko? Bai, oraindik asko dago egiteko, zauriak oraindik itxi gabe daude, eta zauriak ixteko denak eman behar dugu zerbait, ez. Eta horretarako, urriaren 5ean egingo duzuen ekimenaz gain, baduzue pentsatuta beste proiekturen bat? Bai, Sare Herritarrak urte osoan zehar egiten du bere plangintzaren barruan egiten ditu mobilizazioak eta ekimenak, eta urte osoan zehar gabiltze lanketa horretan, ez? Guk Nafarroan momentu honetan urriaren 5erako proposatu dugu mobilizazio bat, baina hemendik aurrera ere bai izanen dira, ez? Horre datozen hilabetetan ekimen gehiago egongo dira, gero hor berriz urtarrilaren hasiera hortan urtero Bilbon egiten den manifestazio hori ere prestaketa lanetan gabiltza, eta bai, hemen ezin gara gelditu, hemen lan egin behar da, eta hemen pausuak eman behar dira hau konpontzeko. Eta Iruñean egiteaz gain, egingo da ere beste herriren batean? Ekimen berdina esaten duzu. Gu plantatzen duguna da, momentu honetan, Iruña herrian egitea mobilizazio hori, baina bai egin dugu deialdia, Nafarroako herri eta auzo ezberdinek ere bai, bat egin dezaten mobilizazio honekin, ez? Orduan, egin duguna da jakinarazi herri eta auzoei zubiak nolabait herrietako zubiak aintzat hartuz nahi dituzten ekimen ezberdinak egiteko, ez? Argazki herritarrak zubietan edo zubiak apaindu mezu horrekin, ez? Urriaren 5ean hemen eskuak elkarlotuko ditugula konponbidearen, elkarbizitzaren eta presori gabeko gizarte baten alde, ez. Beraz, deialdia mundu guztiari zabaldua da, edo nor parte hartu dezake ekintza hauetan? Hori da, problemik gabe, eta gainera uste dut herritar gehiengoaren
nolabaiteko kezka edo izan behar dela baita ere, honi buelta ematea, ez? Uste dugulako guztiok egin behar ditugula urratsak azken batean. Sensibilidade ezberdinen arteko zubi lan hori importantea dela iruditzen zaigu eta horretarako egin dugu mobilizazio hau, ez? Adierazteko ezberdinen arteko zubiak eraikiz eman behar direla urratsak. Eta etorkizunera begira uste duzu arazoa konponduko dela? Bueno, nahiko nuke horretan gabiltza, ez? Nik uste dut beharrezkoa dela, nahi baldin badugu elkarbizitza justuago bat, nahi badugu bake iraunkor bat herri honetan atzean utziko dituena irikita dauden zauri guzti horiek, momentu honetan oraindikan era gordinean irekita dauden zauri horiek, uste dugu baietz, ez? Uste dugu beharrezkoa dela eta egin behar dela norabide hori. Eta adibidez, abuztu bukaeran ere Bilbon manifestazio bat egon zen, ez? 50.000 pertsona inguruk sumarioaren 11/13 sumarioa baino lehenago. Eta suposatzen dut alako ekintzek, ez? Babesa sentitze horrek ere zuentzat garrantzitsua izango dela. Bai, beharrezkoa da, hori da. Horrek erakusten du baita ere, hainbeste jende biltzeak Bilbon ere erakusten du jendeak hori nahi duela, ez? Eta gehiengo batek honi konponbide duin bat eman nahi diola, ez? Eta hori ikusten da, antolatzen diren mobilizazioetan ikusten da, ez? Baina lortu behar duguna da, oraindikan eta jende gehiago mobilizatzea, ez? Batzuk egongo dira manifestazio nazional batera joateko borondatearekin, eta beste batzuk egongo dira beste urrats batzuk emateko, ez? Baina uste dut guztiok egin behar dugula norabide berdinean bultza, ez? Eta hori da, atzean utziz, orain arte sufritu dugun guztia, herri honek sufritu dugun guztia, eta etorkizun oparoago eta justuago batera begira, ez? Uste dut denok irabaziko dugula lan edo norabide horretan egiten baldin badugu lana, ez? Eta orain, bukatzeko, zergatik esango zenuke dela garrantzitsua, herritarrek urriaren 5ean ekintza honetan parte hartzea? Herritarrak izan behar garelako nolabait horren motorea, ez? Herritarrak egin behar du presioa eta herritarrak adierazi behar du zer nahi duen, ez? Eta gero herritarren borondate hori ikusi behar dute beste leku batzuetan, ez? Estatuek ikusi behar dute benetan Euskal gizarteak, Nafar gizarteak eman nahi dituela urrats horiek eta hori adierazteko modurik garbiena da kalean ikustea, ez? Mobilizatzen ikustea eta gizarte aktibazio horrek nolabait presioa egitea beste urrats batzuk emateko beste leku batzuetan. Zakit zerbait gehiago gehitu nahiko duzun, ala besterik gabe gonbitea eman... Bai, jendea animatu, urriaren 5ean, eguerdiko 12etan, Santa Engrazi eta Olatas zubiak inguratuko dituen giza kate hortan parte hartzera, esan bezala hori, ez? Gure eskuak lotuko ditugu elkarbizitzaren, konponbidearen eta behingoz presorik gabeko herri baten alde, ez. Mila esker, Mikel, gurera etortzeagatik. Ongi izan. Zuei, eskerrik asko. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik. Orain, Uharteko jaietan grabatutako, berdintasuna elkartean grabatutako bi kontzertuek irudiekin utziko zaituztegu, gu bihar itzuliko gara beste kontuekin. Beraz, mila esker eta bihar arte.